Bueno, kaixo gazteak, Julian Jantzen hauzue, dakizuenez, eta ez badakizuen nik esango dizuet, gaur konkisen hasiera hasiko dela, gaur izan dugu lehendaiziko kapitulua, eta ara joan baino lehenago, 5 segundo challenge jokoan parte hartuko dut. Beraz, arira! Deskribatzen zaituzten 3 hitz. Salsero, bider 3. Negarra eragiten dizuten 3 gauza. Azken urte hauetan, nire seme alaben jaiotza. 2 dira, 3 pendiente. Bisitatu nahiko zenituzken 3 herrialdeen izenak. Kuba, gero hiri bat, Nova York, eta Japonen edozen lekua, berdintzek. Gorroto dituzun 3 jaki. Ez dutela bakarren bat nik denak ditute guztoko, beraz hobe abrigo bat erostia. Dutxan abesten dituzun 3 abesti. Dutxan ez dut abesten, por Dios, bestela, baina eskentzak oiturarik, nahiko txarra naiz horretan. Beldurra ematen dizuten 3 gauza? Bueno, beldurra, subeak, eta gero, ez dakit, eta ez nahi zubera usarta, baina, ez dakit. Ezkutuko 3 plazer. Otordu bakoitzaren ostean, txokolate zatitxo bat, ya está, 5 segundu pasatu dira, ez? Gustatzen zaizkizun, baina hori onartzeak lotxa ematen dizun 3 programen izenak. Hombre, nik tartek ikusten dut Salvame, gauetan ere daudelikan Salvame, eta gero ikusten ditut informatiboak eta telebista askorik ez dut ikusten. Baina, bueno, nik bale arroxa, prensa hori edo, nik tartek ikusten dut eta gustora, antxe, barre batzu botatzen eta. 5 segundu baina gehiago, ez? Konkis familiako 3 kide kutxunenak. Harreman gehiago dut, eneko Manjoren Beke, Raúl Arribas, eta, hostia, 5 segundu. Eta aquí. Aurtengo konkisa ikusteko 3 arrazoi. Brutala, sorpresas beteriko saioa, eta zuen laguntza behar duelako. Mesedez, beste bat nahi baldin baduzue, ikusi 16. hau. Bueno, bani joa Karibaldera, eta gogoratu gaur, gaueko 10:00 konkisa, Karibeko konkisa 16. edizioa. Beraz, neke hartu maleta, Crispin Klander, nola zen ura? Haren maleta hartu eta bani joa. Aio, gero arte! Gaztea.